gurasutik egon zen, zain, harin jauzi egin Gregorrek entzun gabe, eta azkenean hotz egin ziren gurasoei sarraiako giltzari buelta emanez. Eta orain, galdetu zuen Gregorrek berekiko inguruko ilunpiari begira. Lastero hartu zen ezin zela mugitu, etzen harritu, eta xelebrea iruditu zitzaion ordurarte zango me haien gainean ibili alizana. Gainerakoan, Eroso antzean sentitzen zen. Gorputz osoan zeuskan minek, jakina, baina bazirudien gutxitzen ari zirela eta azkenean guztiz joan gozitzaizkiola. Ezer gutxi sentitzen zituen bizkarreko sagarru etaren eta haren inguru handitua hau zuriz estalia. Unkituta eta maitasunez oroitu zen familiaz. Berak desagertu beharra zeukan. Eta uste hori, Arrebarena baino are irmoagoa zen, hori posible bazen behintzat.